Duela urte batzuk, irakasle batzuk elkartu ginen eta saiatu ginen adosten nolako perfila zuen ikasle on batek. Eta hauxe atera zitzaigun. Normalean, aurrean esertzen zena, antiejoduna asko irakurtzen zulako, apunte hartzko hartzen zitunak, kolore asko erabiltzen zitunak bere apunte horiek txukuntzeko, galdera asko egiten zitunak, eta normalean neska. Urteak pasatu ala, jabetu ginen, horian kasartzea handiaz. Holakoak badira, lehen bestelakoak ere. Adibidez, Angel zen, ikasle bat oso isila, azken erroan esertzen zena, oso galdera gutxi egiten zituna oro batez, eta oso apunte gutxi hartzen zituna. Eta Angel ikasle bikainaz, beste batzuk bezain bikaina hori bikainagoa. Honekin esan nahi dut denok dakigula, ez dugula denok berdin ikasten. Bakoitzak bere estiloak, bere moduak, bere estrategiak ditula. Eta ikastor honetan horretaz arituko gara. Gutako bakoitzak ze joera ditugun, ze erreztasun, ze muga, nola erabiltzen ditugun dauzkagun baliabideak. Eta baliabide horiek eta estilo horiek irakasleak ezagutu egin behar ditugu, eta erabili gure eguneroko jardunak gero eta mankorragoak izateko. Eta aldi berean, estrategia abaniko bat izan beharko genuke nolabait horien berri emateko eta gure eguneroko saioetan erabiltzeko. Horretaz arituko gara, ikastor honetan.